oso emozionantia. Zenian, bere garaixean bizipen asko, sentimentu asko, eruaten dozu, eta berriro berpiztia hori, oso emozionantia da, eta ilusinuak gine eta motibo eta gauz. Bueltatzea erabaki dugun honetan ez du epe zehatz bat jarri bukatzeko. Aktibo gaude, disko barri bat ontxe urten berri, biratxo bat aurten eukikuna, eta hortik aurrea, Euskal Noa eruan guzkun bideo honek. Baina planteamentua ez da hasi eta bukatzeko.